600/2006 doktrinaren bitarte. Josu Díaz de Heredia, 1986an atxilotuta, 2009an zuen irteera data. 7 urte luzatuta kondena. Iñaki Fernández de la Rinoa, 1989an atxilotuta, 2008an zuen irteera data. 11 urtez luzatuta kondena. Gotzone López de Luzuriaga, 1989an atxilotuta, 2010an zuen irteera data. 9 urteko kondena luzapena. José Ramón Martínez de la Fuente, 1985an atxilotuta, 2009an zuen irteera data. 6 urteko kondena luzapena. Iñaki Arakama, 1989an Santo Domingora deportatuta, 1997an Espainian espetxeratuta, 2027 arte zigorra luzatuta. Eta azkenik Andoni Cabello, 1981an atxilotuta, 2013ko martxoan irteera data, 8 urteko kondena luzapena. El 20 de marzo, el Tribunal de Estrasburgo decidirá sobre el recurso interpuesto por el gobierno español. Para tratar este tema y la situación de estos 6 gasteiztarras y la dinámica que podemos poner en marcha a nivel local, os invitamos a participar en la asamblea abierta que va a organizar Herrika. Dicha asamblea se va a celebrar el jueves 31 a las 7 de la tarde en la Asociación de Vecinos de Casco Viejo Gasteiz-Chiqui. Y eso, lo dicho, es para organizar un poco dinámicas o trabajos para denunciar la situación de estos gasteiztarras. Y ahora, antes de acabar, va a decir unas palabras Pachi Cabello, el hermano de Andoni, para comentarnos un poco la situación y cómo se ha tomado la noticia a su hermano, la familia y un poco. Eskerrik asko horri zareten guztiok. Andonirena egia esan da etxean espero genuen, zen orain arte bere taldeko guztiei aplikatu egin diete, bere garaian atxiloteko jende guztiari aplikatu egin diote, eta nahia etzan salbuespena izan. Mutilak esan duen moduen, anaia atxilotu zuten 91an, otsailaren 8an, arrez geroztik 22 urte bete ditu barruan. Denbora hontan 4 espetxe ezberdinetan egon da, tarteka Madrilgo espetxetan bebai. Sartu zuten Karabantzeletik Okainara, Okainatik Palma de Mallorcara, eta azken 12 urte hauetan Castellongo espetxe zarrean dakate. Beti lehendabiziko graduan, eta gehienok ezagutzen ditugun bizi baldintza eskasetan. Etxean, lehen esan dudan moduen, normal hartu dugu, normal kakotzen artean, esan da. Egia esan da abokatuek eta ikusita azken hilabete hauetan beste kidekin segin duten, nahiarena espero genuen. Asteburu honetan eskalaguna egonda beraekin, nahiko animutsu aurkitu du, bera ere esan dudan moduan espero zuen, eta nire partez eta gure familiaren izenean animo pilo bat eskatzen dizuegu, hemetik aurrera egingo diren mobilizazio guztietan parte hartzeko, datorren egun hauetan esan den moduan asamblea ireki bat egingo da, eta lan talde hortan animatzea parte hartzen. Eta bukatzeko hasi naizen moduan. Eskerrik asko anaiari sustengoa eta animoa ematerako.